nola etxen arbolak bazien, araiz batzuk eta bazien, eta pagoak eta baginun, eta urteko eurre menditiken ekartzen gendun, eta nibiltzen itzen, 8-20 urtekin, eta ba orduan ja afizioa sartu zitzaian arboleta, eta era horta, joan diken joan dan urten, joan dan egun, seme batekin horraitu ginen, aldaketa berri bat ginen. Gendu gendun larizioa, oen larizioak gaitze egiten nola dauzkean, larizioa ja 60 urtekoa. Jarri ditio bizi erzetsa, abeto rojoa, eta gio zipres lauson. Oidie, abetok, abeto rojok. Eta nebutilek hemen pasa du, derbroza ora, garbi dut, baina berri zeatea da. Ilarak ikusten die. Ilarak hola die, ez? Ilarak jarritakoak. Ikusten die, baina hoi berri ze pasai meharko. Mendion alturen gati, gok, 600 da, 700 metron da ingurun da, de. Altu, leku altutan da lur asko gabe, ondo etortzen dala. Hoi die, lausoniana, zit. Zipres, zipres de lauson. Zuk ordu granisek ikusi nahi ditzazu, ez? Sartu, haustiken sartu eta ikusi ondo. Hemen azala diferentea du eta ostoare bai. Usaie du, oso ona. Bida ze usaie duen. Neon ekaina aldatu. Eta hok badauzkia 40 metrotik gora dauzkia. Alturan. Hemen daude 70 bateo landari daude. Hazi, ekarri nun, Frantzitik ekarri nun. El año 65. Frantzitik. Hemen. Abies grandiz. Hazi ekarri. Azie ekarri, eta egin nuen mutxegi txiki bat hor goien. Eta gio handikene atean itxun, landarek. Hemen diken aurrealdea, hoi ja denak dublasatiet. Horrontza da bena. Bida, hemen oso altura handiko arbolak daude. Hemen bai hemen zaila handia daukenik hemen. Hemen igual dauzket, ezei, hamar. Hamar, dozena bat hektarea bauzkete. Abeto dugulaz hemen daudenok, eta ok, pizia erzeltza, abeto rojo. Bida haudek, uliko aterpea. Hemen Nafarroa hortxezeok. Areso eta mendik, hortizioak. Eta hemen dikentzion pasaizua, Gaztelua eta Tolosa. Alerzez. Hor ditue, iru eta iru bat urte. Honeaino, alerzek dituk hemen denak, ez? Baina hemen dik aurrea, bida, oituk abeto dulaz, bida. Hemen alerte batu ziren, da baserrin obraiteko, da botan itxun, eta hemengo eurrekin inun hango teleituko latak eta olak eta... Da, hemen, zango izuz, hemen ez da usaila hundi, baina hemen zauden, abeto Douglasak lehenbizien aldatu nitunak, oikin baten alduk, baina berroi urtekin, berroita bi urtekin, saldu nitun. Eta, iruroi urtea, zaion gabe. Eta batez beste, iru metrokubiko bakuitzak neurtuta izan zuen. Hemen trozo baten, iruroita hamar zauden. Eta iruroita hamar abetok, eman zuen, berreunda oita hamar, berreunda berroi metrokubiko. Alderdi horta, 8 hektarea daude hemen. Eta daude,
Larizioak, Alerzek eta Douglasak. Bida, horren historia. Hemen, esan dizuten bezala, Alerzek honeaino ziren. Hemen digen, areaino. Dena, Alerzek. Eta Saldonitunen, hemen beste batez hauzken Alerzek. Eta esan zian, etzula aldatu behar. Orduan, hoi eosinion, mendioi. Mendioi eosinion, eta lemiziok eta urrungo urten, oik aldatu nitun denak. Hemen daude, hiru lau etarean daude. Eta, o denak, nik imatuta daude. Eta, haure, bida, haure alertzea dek. Baina hau ez. Hemen daude, Sitxensis, arbolak. Erkutiko itor. Sitxensis, dek hau. Hoi guztua batek ikustea. Horten urte burua eta hainbeste lan nien eta hola ikustea. Eta janik denak semen gainotzita zauzkez, gaina nahi partizioak inda zauzkez. Eta nahi peina ematetzeako hain. Lan nahi gezin nien.